Nire aita Donostiarra da, eta beti kontatzen zian historia bat. Txikitan, bere aiterekin oporretan joten zirenean, onat ondoko erreka batera, bainatzen ziren biztartean errekan, ibaian, saski bat uzten zuten. Hortik ordu batera, saskia ateratzerakoan, saskia errekako karramarroz beteta egoten zen. Gaur egun seguruenik, saski hori errekan jarrita. Ordu batera ateratzerakoan, gehienez ere agian Coca-Colaren lata bat aterako genuke. Ezagutzen duzu, parabrisaren edo haizeko garbiaren fenomenoa. Parabrisa garbiaren edo haizeko garbiaren fenomenoa duela gutxi ikusi den fenomeno bat da. Demagun zuk kotxea hartzen duzula hemendik Bartzelonara joateko. Duela 30-40 urte, bide horretan, hainbeste ulitxe eta bitxo egalari zure haizekoaren aurka txokatuko ziren eta erabat zikina iritsiko zen Bartzelonara. Gaur egun berriz, bidaia berdin hori egiten baduzu, zure haizetakoa garbi-garbia iritsiko da. Zergatik gertatu dau? Intsektuen populazioen 25% galdu dugulako mundu mailan besteak beste. Baina ez da soilik populazioak galdu ditugula espezie askotan. Espeziak bera ere galtzen ari gara. Lur planetan zenbat animalia, landare, bitxo, espezie daudela esango zenuten. Kalkulatzen da, gutxi gora bera, 2 milioi espezie inguru daudela. Horiek dira aurkitu direnak, baina batzuk esaten dute 9 milioi ere izaten alditugula. 1500-etik laurden bat galdu ditugu, 200.000 inguru. Horien artean dago adibidez Kostarrikako urrezko apoa, edo Darwinek ikertu zituen Galapagoetako dordoka erraldoi horietako batzuk, pinta espeziea zehazki. Milaka espezie, milaka kide egon ziren 19. mendean, baino gaur egun joaten bazara ez daude askorik. Izatez, pinta espezieko azkeneko kidea 2012an hil zen. Hainbeste urte eman zituen bakarrik George Bakartia ere deitu ziotela. Hain handia da gure espezieen eta populazioen desagertzea, gizakiak eragindakoa gainera, 6. estintzio masiboaz hitz egiten dugula gaur egun. Lur planetaren historian 5 estintzio masibo egon dira. Horietako bat, dinosaurioak hil zituena, desagerrarazi zituena. Pentsa, gaur egun gure inpaktua dinosaurioak desagerrarazi zituen meteorito horren antzekoa da. Baina espeziak ederrak izatea, soilik izebergaren punta da. Zergatik dira garrantzitsuak? Dave Coulson, biologoak, metafora bat erabiltzen du. Hegazkinaren hegal baten antzekoa dela dio bioaniztasuna. Eta espezie bakoitza hegal horretako torloju bat. Egunero torloju horietakoak galtzen ditugu. Agian hegala ez da eroriko, baina momentu batean torloju gehiago galtzen baditugu, hegala apurtu daiteke eta hegazkina lurrera jo. Ekosistemak ikaragarrizko teknologia konplexuak dira. Gaur egun gero eta gehiago zerbitzu ekosistemikoez solasten gara. Hartezagun lurra momentu batean adibide bezala. Lurra bera, ez Kontxako area, baserritarrek hain maite duten elementu hori. Lurra elementu oso konplexu bat da. Bertan, milaka espezia daude, zizareak, bestelako bitxoak, baita ere baditugu nutrienteak, baditugu onddoak, sustraiak, klima oso bat da, ekosistema oso bat. Eta horrek egiten du posible, zuk tipula hazi bat landatzen duzunean, hortik tipula ateratzea. Probatu Kontxan landatzen baduzu tipula bat, seguru ez dela aterako. Baina lur osasuntsu baten onurak hortik haratago doaz. Adibidez, sustrai asko baldin baditu lur horrek, lurra hobe eutsiko dugu. Eta lurrak ez galtzea sekulako garrantzizkoa den kontu bat da. Baita ere, hezetasuna hobe mantenduko dugu. Euritik etorritako ura lurrean mantenduz. Baina beste kontu bat ere bai. Atmosferako karbonoa baitzen sekuestratzen laguntzen dute eta lurrazpian txertatzen. Zerbitzu ekosistemikoez solasten gara, ekosistemek zerbitzu andana bat ematen dizkigutelako. Ura garbitzen dute, airea ere garbitzen dute, adibidez, hirietako zuhaitz guzi horiek oso garrantzitsuak dira, kotxeek botatzen dituzten elementu guzi horiek filtratzeko. Ikusten duzu 21. mendeko teknologia. Polinizazioa ere egiten dute eta beraz gure elikadurak hortik ateratzen aldira, ekoizten aldira. Baina birusen aurka ere ikaragarrizko defentsa dira. Badire ikerketak erraten dutenak hain zuzen ere ekosistemen galera hau egoten aldela COVID-19 agerpenaren atzean. Eta beraz, COVID-19 ez dela azkeneko pandemia, baizik eta akaso lehenengoa. Eta zergatik desagertzen dire ekosistemak? Arrazoi asko daude atzean, kutsadura aluminikoa izaten alda arrazoi bat,
pestizidak, baso soiltzeak, habitaten galerak. Atzean dagoen kausa nagusietakoa, eta adibidez, agroindustria bera da. Ideia bat egiteko, 2020 eta 2021 artean, agroindustriaren ondorioz, Amazoniako zati handi bat galdu genuen. EAEren tamainako puska bat, gutxi gora bera. Eta puska hori galtzearekin batera, nola ez, espezie handana bat, zuhaitz handana bat, baina baita ere bertan bizi diren indigenak eta isuriak ere handitu egin dira horren ondorioz. Baina zerbitzu ekosistemiko guzti hauek ez dira onura bakarrak. Adibidez, onura psikologikoak ere erabat garrantzitsuak dira. Datu bat hartu kontuan. Erresuma Batuan, 4 haurretatik 3 presoek baino denbora gutxiago pasatzen dute naturan, pasatzen dute aire librean. Ikaragarrizko datua da. Bueno, honek kalte handana bat ekartzen ditu. Era berean, natura, bera, izan daiteke konponbide bat. Adibidez, arreta hobetzen laguntzen du, estresa jaisten du, eta toki batzuetan heriotza tasa ere jaistea lortzen du. Segur naiz zuek ere Instagramen eta YouTubeen animalien bideo handana bat ikusten dituzuela, adibidez katuenak edo txakurrenak, eta ziur zuen pantailetako horma paperretan paisaiak dituzuela. Bueno, hori egiten dugu natura bera ona delako guretzat, gustokoa dugulako. Hortaz, natura bera, hori da, beste arrazoi bat, natura babestu behar dugu. Ez da gradu bat gehiago, ez da espezie bat gutxiago, diote mugimendu ekologistek.